Atzo Baionan izan ginen, eta handik, Hotel Monbar zegoen orubearen zatitxo bat ekarri genuen bihotzean. Horren beste negar malkoz eta odol tantaz guztiriko karrikaien puska bat ekarri dugu Urretxuraino. Paparriko orratza du, irailaren 27. testuinguruan jantziko dugu soilik. Francoren erregimenak txiki eta otaegi fusilatu zituen eguna. Haien eta bidean eroritako beste guztien oroimenerako eguna. Konpromiso eguna da gure komunitatean. Borroka egin zuten bi gazte abertzale hankabatzeaz gain, Euskal Herriaren askatasun egarria itotzea ere bazuten helburu. Ordea ez zuten lortu. Beste lau gazte abertzale heriotzak herri hau belaniko jartzea lortu zutenaren etxenplu izan ziren horiek ere. Dena ez zegoen horren ondo lotuta. Gerturi daukagu odola berean bezemateko, Eusko Gudariak gara, ezainak askaratzeko. Gerturi daukagu odola berean bezemateko.